Ahotsa.info. Bai, muntaia oso ongi doa, gaur ja bi karpa eta estenatokia muntatu dugu, esiak eta hainbat kontu, baina ustaiaren 6tik 14ra, ba, txandak bete behar dira, eta hemen egon nahi badugu, eta hemen gozatu nahi badugu, lan ere egin beharko da Sanferminetan, eta deia luzatu behar diogu jendeari txandetan izena emateko 6tik 14ra, edozein ordutegitan, edozein gauzatan, eta bueno, jaigunean bertan izena emateko aukera izanen da egun hauetan zehar. Eta bestela txandak.gune@gmail.com helbidean. Ahotsa.info.